Eibarko Lasaien 2 urtetik 18 urtera bitarteko ikasleen bidelagun gara, bizitza oso bat elkarrekin hasiz eta ikasiz. Lasai izazin hasten da bidea, ezagutza, ikaskuntza eta hazkuntza pertsonala. Hemen, haur bakoitza taldeko kide sentitzen da. Hurbiltasunetik laguntzen diegu eta bakoitzaren garapen evolutiboa errespetatzen dugu. Euskeraz bizi gara eta euskal kultura sustatzen dugu. Elkarrekin hasi, ikasi eta bizi garen gertuko eskola bat gara. ITB metodologiaren bitartez, ikasle bakoitza bere ikaskuntza prozesuaren protagonista da. Lasai hazitainen, elkarrekin hazten jarraitzen dugu. Autonomia, talde lana eta ardura sustatuz. Gure hezkuntza komunitatearen ongizate fisiko eta emozionala jartzen ditugu erdigunean. Eibarko Lasaien konfidantzan, errespetuan eta pertsonengan oinarritutako kalitatezko hezkuntza eskaintzen dugu. Zatoz eta ezagutu gaitzazu. Eibarko Lasaien eskola bat, familia bat, bizitza osorako bide bat.